Kaixo guztioi, hau Adin Berri saioa da, baina Adin Berri telebista saio honez gain Gipuzkoako Foru Aldundiaren estrategia bat da. Adineko pertsonen bizi kalitatea hobetzeko helburua duena. Helburu horrekin bat egiten du saioak eta horretarako ariketa fisikoa, garuneko ariketak eta meditazio mindfulnessa egingo ditugu. Hortaz, jarriko ditugu gorputzak martxan? Bai ezta? Guk hemendik eta zuek pantailaren beste aldetik. Astera goaz! Egunon zurine, egunon danoi hemen gatoz gaur beste indar saio txiki honekin. Gaur ibiliko ben elementuk izango di pelota txiki bat edo eta naranja txiki bat, baina aukeran pelota bat izati eta ulki bat. Beste barik, ongitorri dan hori, astera goaz. Bueno, esan duten morun, indarreko saio bat engou, beste barik, hasikoa berotzen, betiko lez, behi txikita gora, venga, esku jarri mokorrin, hainka bat atzin, astiro. Oazen bestera, bizkarra beti zuzen. Batu hainkak, aurrera bakarrik. Binaka, bat, bi, hor. Erdire, bat, bi, bi azkenak, bat, bi. Aurrera bost, bat aurreratzen, bi, hiru, lau, bost. Oazen atzera, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo hortik gora, hainkak zabaldu, buru beti erdixan, ukanduk gora, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Oazen zorbaldakin, bat, bi, hiru, lau, bost. Beste aldera, bat, bi, hiru, lau, bost. Bixak aurrera, bat, bi, hiru, lau, bost. Atzera, bat, bi, hiru, lau, bost. Venga, gurutzatu, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, askatzotor. Hortik eta gora, bat luze, bi, hiru, lau, bost, aurreratu, bat, bi, hiru, lau. Bale, oso ondo, esku berrire, behitxik eta gora, bat, gora, astiro, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, eskerreta eskuma, bat, astiro, bi, hiru, lau, bost. Jarritxe hasikoaz, ariketa guztik gaur geixena jarritzen gau. Venga, aulki horretan, gogoratu beti, vertikaltasune mantenduz, bizkarra beti zuzen, ezin bada vertikal hori mantendu, atzin bizkarrakin ikutzen, bestelan, hor. Da hemendik hasiko naz, ardatza apurtu barik, bizkarra zuzen, zorbalda jarri ondo, oreka hori mantenduz, hainka batekin. Bat goixan eta utzi. Utzi hor. Oso ondo. Ba. Oazen bestera. Bale. Segi hor, bizkarra beti zuzen, zorbalda geldik, eutzi. Ezin bada, laguntzakin. Eta gora. Eutzi hor, bestera. Ba, aldatu. Oso ondo. Hon hasiko gara, 10 segundo hainka bakoitzakin. Bizkarra zuzen, nahi bada, aulkixai kolpe, bestelan, lagunda apur bat, gertu, gora. Hor, airera bakarrik. Eta eutzi. Lanketa guzti, tirrine sartu, bizkarra zuzen, kore hori sarratu, eutzi hor, askatu, bestiaz beste 10. Eta bardin, oreka mantenduz, gogor, eutzi hor, oso ondo, ba. Oazen bestera, gora. Eutzi, hiru, bi, bat, aldatu, jarraian. Eutzi bakarrik. Arnasketa zainduz. Venga, bi azkenak, gora, bizkarra zuzen, lagundu ezin bada, eutzi hor,
aldatu, arnasketa, luze, hartu lasai, eutzi, oso ondo. Askatzen dut, hona hasiko anazena da, alba da, bixakin. Egixe da, kolpe, lagundu txinda golki horrei, eta ezin bada, bota bizkarra atzerutz eta lagundu. Bizkarra bota atzerutz eta lagundu. Da hasiko gara, bardin. Eutzi hor eta 10 segundo eusten. 10 segundotan, geldik. Venga, ni jarriko na, golki horrei kolpe eitzen, bat, bi, ta, kolpe, eta hor, eutzi. Eta 10 segundoko lana, beti oso ondo sarratute, eutzi hor, sartu tirrine barrure, 3, 2, 1, eta askatu. 10 segundoko lana, 10 segundoko deskantzu. 10, 10. 3, 2, 1, gora, eutzi hor. Sarratu kore horri, sartu tirrine barrure, arnasketa luze, eutzi. 10 segundo askatu, hirugarna eta azkena. Eutzi hor, 3, 2, 1, oazen gora, eta eutzi. Eutzi hor gogor, eutzi hor, 3, 2, 1, oso ondo. Ondo benetan, askatu hor apur bat, eta berriz, jarraipena izango da. Vertikaltasune mantenduz, oreka mantenduz, sorbalda geldik, baina jarriko torpo bat gogor, lur horik utzen, eta beste enki aleginduko naz, zuzentzen topera, sarratu ondo, izter hori, eta aldatu. Hasiko gara, lehen golez, geldike. Venga, guazen aldatzen, eutzi hor, 5, 4, 3, 2, 1, aldatu. 5, 4, 3, 2, 1, aldatu. Gogoratu, betxu bizkarra, sorbaldak, horreka mantentzen. Ezin bada laguntzakin, eutzi, 5, 4, 3, 2, 1, aldatu. Venga, bi azkenak, 5, 4, lagundu. Aldatu. 4, 3, 2, eta 1. Honen jarraipena zein izango da? 10 segundotan eutzi, aldatu, da jarraian beste 10 segundo. 10na, guazen gora, eutzi hor 10, gogor, sarratu ondo, bizkarra zuzen. Venga, eutzi hor, ezin bada atzera, aldatu, Segi eusten, 10 da 10, bizkarra zuzen, sarratu ondo, kore hori, aldatu, arnasketa oso luze, hori da eutzi, aldatu, gora, garbitu, oreka hori, eta eutzi. Ezin bada lagundu, beste lan eutzi hor, bi azkenak, puntan igana, bizkarra zuzen, birrindu barik eutzi hor. Venga, inka hori dardarka, gora, eutzi, garbitzen, 2, 1, oso ondo, venga, askatu hor. Kasu hontan, hartuko pelotari eta urtrago bat. Gogoratu beti, eran ure ardura baik. Venga, askatzen dut, doan hasiko na pelotakin. Sarratzeko lana eitzen, baina belaunekin. Hainkak parera, sarratuko tor, eta hortik aleginduko naz, pelotari txikitsu eta zabaldu. Sarratzo tope eta askatu. Ikusten da, sarratu hor eta askatu. Segi jarraitu, hor. Nahi bada eskukin lagundu, hori da, beste lan, eta askatu. Askatu, hori da, Ezin bada, espakau pelotarik, sartu hor koxin bat, eta sarratu tope, azkena, hori da. Urrengo jarraipena zein izango da, 10 segundotan sarratu tope eta 10 segundotan eutzi. 10 segundo hor, tope. 10 askatu, 10eko lana. 10 askatu, 10 lan.
Venga, gertu, bizkarra zuzen, oso zuzen, utzi hor, jarri euki pelota hori, 3, 2, 1, oazen, utzi hor, 10 segundo, bizkarra zuzen, sorbaldak, oreka, tope, zarratu segi jarraitu, hor, utzi, eta askatu. 10, hori da, 5 segundo, askatu bizkat, venga, jarri pelota hori, 2, 1, oazen, tope, ezin bada lagundu esko horrekin, da bestelan, libre. Segi, estutu tope, jarraitzu hor, eta askatu. Bigarrena, venga, beste 2 falta. Hori da, pasuek. Venga, oazen, tope, zarratu hor, segi, jarraitzu hor, 10 segundoko lana, gogoratu beti, tirriñe barrure, bizkarra zuzen, utzi hor, bale, bat falta. Venga, hau pasuek, bat falta, aukeran, 3, 2, 1, utzi hor. Segi estutzen, emon jarraipen horrei, segi, sarratu eta sarratu, 3, 2, 1, eta askatu. Oso ondo, egin dugu apur bat, autora lantzen, hainkekin egin dugu, da hon, gerri txikorako lana. Gerri txikorako lana zela nengo, hasiko na pelotakin bardin. Ikusten da, ukandu kanpora, bizkarra zuzen, nahi badainkak sartu ondo, eutzi hor eta hasiko na, sarratu eta zabaldu. Sarratu eta zabaldu. Venga, oazen, estiro, hor, 2, hor, 3, 4, estiro, 5, zarratu topera, 6, 7, 8, 9, 10, 2 azkena, venga, 1, 2, oso ondo askatzen dut, gogoratu, bularretatik gatoz, da besukin laguntzen. Beste 10 bat, edota 12, venga, oazen, 1 zarratu eta askatu. 2, 3, 4, 5, 6, venga, oazen, tope zarratu 7, 8, 9, 10, venga, 2 azkenak, 1, 2, oso ondo, eskatuko, urrengo ariketa izango da, bardine, bularrantzako gehi besuk, baina 10 segundoko lana eusten, 10 segundoko lana aske, berriz, zarratu eta askatu, bale? 10 da 10. Venga, hainkakin laguntzen, bizkarra beti zuzen, oreka hori mantenduz, utzi hor, pelota horrei, 3, 2, 1, venga, tope, zarratu eta eutzi. Arnasketa zaindu, utzi hor, 1, eta askatu. 10 segundoko lana, 10 segundo lasai. Venga, gertu hor, 5 segundotan, berriz gora, 2, 1, oazen, zarratu tope, eutzi hor, eutzi, arnasketa zaindu, askatzen dut, oso ondo hau pasuek, beste 10 segundoko lana, lasai, hirugarren bile, zarratu tope, eutzi 10, tope, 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 tope. Venga, alde isometriko hori, bultza topera, zarratu, askatzen dut, da beste 10 falta, askana izango da, negozu askatu, venga, oazen, 3, 2, 1, askana, zarratu hor, eutzi 10 segundo hor tope, jarraitzu bultzatzen, zarratu hori, bizkarra zuzen, eta askatu. Oso ondo hau pasuek, utzi pelota hori, ultra txiki bat. Gaurko honetan ikusten duzue, ariketa guztik aurki baten. Hurrengo ariketa, berriz, bizkarra zuzen, horpuk lurre ikutzen, da hasiko naz. Esku luzatu eta tope zabaldu, tope itxi. Tope zabaldu, tope
itxi, bale? Eskobisa jarriko tor, da ingot. Zabaldu, eta sarratu tope. Venga, guazen danok. Bat, bi, astiro, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamalau, hamabost eta azkena. Oso ondo, eskatu nahi bada. Guazen berriz, gogoratu, Lusatu topera eta sarratu tope. Lusatu zein sarratu, gogor. Venga, guazen beste 15, bat, bi, hiru, lau, bost, oso ondo, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamalau, hamabost, oso ondo, askatu hor. Venga, beste da falta. Hiru eta azkena, gogoratu, lusatu tope. Gertu, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar, beste bost, bat, bi, hiru, lau, eta bost, oso ondo, eskatze otor, askatu, ondo. Urrengo ariketa izango da, sorbaldekin. Bertotik etorri, esku zabal, hortik eta gorarte. Ezin dotela, onarte behondo. Onarte aldotela, aldozun lekora, baina albozu gorarte, vertikaltasun hori mantenduz eta gorarte. Venga, guazen, gertu, horpuk lurre ikutzen, belaunak zuzen, bizkarra hor, eutzita, bat, astiro, bi, gogoratu, sarratu tirrine, hiru, lau, bost, sei, zazpi, mantendu horreka hori, zortzi, bederatzi, hamar, bi azkenak, bat, astiro, bi, oso ondo askatu, askatzen dotor, beste 12 bat, venga, guazen danok, eskuk zabal, luze tope, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, oso ondo, zazpi, ezin bada, onarte, zortzi, beste lan gorarte, guazen, bederatzi, hiru azkenak, bat, bi, hiru, hau pasuek, venga, eskatzen dugu hor, venga, gaurko azken serie hau, zabaldu tope, gertu, pizkarra zuzen, guazen, bat, astiro, bi, hiru, lau, bost, sei, astiro, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar eta bi azkenak, bat, bi, oso ondo askatu hor, eskanengo gurtrago hori, eta luzatzen, venga, gora danok, luzatu ingoa, astiro, aulki hori kendu nahi bada, venga, gertu dano batera, gogoratu beti, goitxik eta bera, batu hainkak, hortik gora, bota luze, venga, berantz, astiro, bat atzetik, helduta, hartu gora, ba. Oso ondo, eskatu hor eta biribildu
ba. Hartu atzera, hortik gora. Berriz buelta. Ba. Ondo. Venga, bilatu hor. Pizkarra zuzen. Venga, aldatu. Ba. Zabaldu hainkak. Hortik eta gora. Hartu hor, eta albora. Astiro aldatu. Ba. Hartu arnazi goxan eta albora. Oso ondo askatu hor. Askatzen dugu. Besuk. Oazen hainkan bile. Nahi bada lagundute. Kolpe. Bizkarra beti zuzen. Hori da. Askatu. Venga, eskerrakin. Bizkarra beti zuzen. Horman lagundute nahi bada. Edo eta libre. Beti hartu lasai, bota luze. Venga, gurutzatu. Zuzen, ipurdixaz atzerut, eta utzi. Hortik gora, ba. Venga, hortik gora, betiko lez, bi arnasketa golpe, batu hainkak, oazen hartzen, segi hartzen, eutzi, ba. Astiro gora, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba. Astiro gora, bueno, gaurkuk einde, zurinaz da aneaz jarraitzen dugu, hau pasuek, urren arte. Gorputza martxan jarri eta gero garuna jarriko dugu martxan. Osasun kognitiboa landuko dugu, Anerekin, zita Alzheimerreko neurobiologoarekin. Ane, zurea da hitza. Kaixo, buru osasun ona izateko garrantzitsua da garuna ere egunero trebatzea. Eta saio honetan horretan lagunduko dizuegu Exerzita programako ariketak eginez. 2 hain zuzen ere. Exerzita, 60 urtetik gorakoen funtzio kognitiboak lantzeko ariketa bilduma da, Euskal Herriko kultura oinarri izanik. Goazen lehenengo ariketarekin hastera. Ariketaren izena irudiari arreta da. Ariketa honen bidez ikusmen hautematea, oroimen semantikoa eta arreta landuko ditugu. Objektu bat ikusten dugunean, ikusmen hautematearekin eta objektuen errekonozimenduarekin zerikusia duten neurona sareak martxan jartzen dira. Bestalde, arreta estimulu konkretu batzuk hautatzeko eta denbora batez horietara bideratzeko gaitasuna da, inguruan ditugun bestelako estimuluak alde batera utziz. Ariketa honetan beraz, 3 gaitasun hauek elkarlanean erabiliko ditugu. Pantailan barazki desberdinak agertzen dira. Hoie guztien artean, baratxuriak identifikatu eta kontatu beharko ditugu. Pista bat emango dizuet. Baratxuriak beti ez dira modu berdinean agertzen. Tartetxo bat utziko dizuet baratxuri guztiak kontatzeko. Zenbat kontatu dituzue? 11. Ikusi duzue nola gure ezagutza semantikoei esker baratxuriak forma eta mota desberdinetakoak izan arren zeintzuk diren jakin dezakegula. Honekin gure garuna aktibatu dugu. Goazen martxan jarraitzera 2. ariketarekin. 2. ariketaren izena memoria episodikoa da. Arreta eta oroimena landuko ditugu, zehazki epe laburreko oroimen ahalmena. Epe laburreko oroimena informazioa denbora tarte labur batez gogoan izateko gaitasuna da. Eguneroko zeregin askotarako beharrezkoa dugu. Erosketa zerrenda buruz oroitu nahi dugunean adibidez. Ondoren, informazio hori gehiago beharrez badugu, ahaztu egingo dugu. Goazen ariketa honen bidez, gaitasun hori lantzera.
pasarte bat irakurriko dizuet. Pantailan ere agertuko da. Beraz, nahi baduzue nirekin batera irakurri. Behin irakurriko dugu, bai? Hasi aurretik gogoratzeko lagungarriak izango zaizkizuen aholku batzuk emango dizkizuet. Arreta handiz entzun. Giltzarri diren datuak identifikatu eta erlazionatzen saiatu. Entzuten ari zaretena irudikatzen saiatu. Bai? Prest? Testuak honela dio. Badira 10 urte, Anea Paolazak lore saltzaile gisa lan egiten duela Zarauzko denda batean. 2010 urteko Seat bat duanek. Dendan ez dagoenean, hondartzara joatea eta lagunekin kafe hartzea atsegin ditu. Heldu den astean hasiko da haien oporraldia, eta 3 lagunak, Ane, Miren eta Josune, Ingalaterrara joango dira. Auto bat hartuko dute alokairuan, eta Ingalaterrako beste hiri batzuk ezagutuko dituzte. Oxford, Bristol eta Cambridge. Primeran, orain galderak egingo dizkizuet, ea erantzuteko gai zareten. Zein da Aneren deitura? Apaolaza. Zer urtetakoa da gidatzen duen autoa? eta 2010. Noiz hasiko da bere oporraldia? Heldu den astean. Zein izen dute Aneren lagunek? Miren eta Josune. Nora joan nahi du? Ingalaterrara. Zer moduz, gogoratzen alzineten datu horiekin, beti esaten dizuedan moduan, garrantzitsuena ez da guztiak zuzen egitea, burua aktibo izatea baizik. Eta horretan jarraitzeko, etxerako lana azaltzera pasatuko gara. Gaurkoan pertsonaia historiko batzuen izenak emango dizkizuet, eta beraien inguruan dakizuena idazteko eskatuko dizuet. Pertsonaiak hauek dira: Urtain, Charles Chaplin eta Dolores Ibarruri. Nortzuk ziren pertsonaia horiek? Zer egin zuten? Zergaitik dira ezagunak? Zein garaitan bizi ziren? Zer oroitzen duzu bakoitzaren inguruan? Ariketa horrekin baduzue hurrengo saiora arte garuna entrenatzeko aukera. Idazlana bukatzean elkarbanatu gertukoekin. Bitartean, gaurkoa borobiltzeko emozioak landuko ditugu zurinerekin. Gorputza eta garuna landu eta gero emozioetan jarriko dugu orain arreta edo fokua. Bai? Lasai eta eroso jarri eta elkarrekin meditatuko dugu. Horretarako, beti bezala, aulki bat, banku bat edo esterila bat beharko duzu. Eseri bizkarraten duzula, inongo tentsiori gabe eta oinarri sendo bat ezarri oinak eta ipurdien artean, triangelu bat eginez. Eta beti bezala, gogoan izan, lesiori baduzu, jar zaitez eroso. Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Jarraian, begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen.
Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat zure arnasketa prozesu naturalarekin. Goza ezazu egonean egotearen sentsazioa. Ekar ezazu zure gogora maite duzun pertsona baten irudia. Ahal dela, bizirik dagoen pertsona batena. Eta harekiko sexu grinarik ez duzuna. Murgildu zaitez sentsazio fisiko eta mental atseginetan, eta esan barrutik maitea, laztana, edo maitasun egoera goxo hori izendatzeko aukeratzen duzun hitza. Prest sentitzen zarenean, ekar ezazu gogora pertsona neutro baten irudia. Oso ezaguna ez dena. Eta desio iezaiozu hoberena. Bizitzan gauzak ondo joan dakizkizula.
Gorputzean eta buruan maitasunaren gozotasuna duzun bitartean, zure desio onak beste batzuengana zabaltzea erraza egiten zaizunean, aukeratu oso gogoko ez duzun pertsona bat zure gogora ekartzeko. Pertsona horren irudia buruan duzun bitartean esaiozu. Ondo egon zaitezela opa dizut. Besteekiko maitasuna sentitzeko gai izan zaitezela. Lan hau egitean, gorputza edo adimena itxi, kikildu egiten bazaizu, bueltatu maitasun sentsazio goxoa sentitzera zure gorputzean eta buruan. Eta esan zeure buruari, neure burua zaintzen. Neure burua zaintzen. Neure burua zaintzen. Neure burua zaintzen. Ezin zara joan hain urrun. Ez da une aproposa. Praktika ezazu astean zehar, egunean zehar hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean. Orain, ireki begiak eta hasi beti bezala poliki gorputza mugitzen. Zer modu sentitu zarete, geroz eta hobeto ezta? Honekin bukatutzat emango dugu gaurko saioa, baina gogoratu Anek etxerako lan bat proposatu dizuela. Urtain, Charles Chaplin eta Dolores Ibarruriren inguruan idatzi behar duzue. Baduzue beraz, etxean entrenatzeko aitzakia. Nik hurrengo saiora arte agurtzen zaituztet. Muixo bat, aio!